Santa Katalina itsasargia, garraitzirlia eta mendieta ontziolia balizuan ipintzeko proiektuak aurkeztu ditu Lekitxok Fitur azokan. Lea Artibai amankomunazguak adikzioen prebentziorako tokiko plan berria osatzeko herritarren iritzizak jaso nahi ditu. Coviden kontrako laugarren txertua ipintzeko garrantzia azpimarratzen dago Osakidetzak. Kosi Fantuti operan, Aratuztietako karteleiaketan eta Lilatoirako autobusian izena emoteko epia zabalik. Datozen egunetan, eguraldezak egonkortzera ein eta izotza izango da protagonistia. Ongi etorri gaurko aurkezpen honetara. Itsasua, olatuak eta horreri lotutako ondaria Lekitxoko iraganaren, orainaren eta etorkizunaren parte dira. Gure udalerriak itsas tradizio handiz eduki dau mendietan ziar, eta horregatik ezinbestekoa da horreri lotutako ondaria eta baliabideak injartzia. Fitur nazioarteko turismo azokan, Lekitxoko itsas ondaria balizuan ipintzeko egingo dirazen lanak aurkeztu dira. Lekeitio Smart, toda nuestra vinculación con la tradición marinera, pesquera, con la mar, es el eje de nuestro ser, nuestro patrimonio, nuestra gastronomía, nuestra forma de ser, nuestros recursos naturales. Todo está vinculado a la mar. Alde batetik, Santa Katalina itsasargia barritzeko proiektua ingo da. Bertako interpretazio zentrua 2011an zabaldu zen, eta arrezkero 65.000 bizitzari baino gehiago hartu ditu. Bestalde, garraitzirlia balizuan ipintzeko ekimenak eingo dira, bere ondaria babestu eta mantentzeko lanak egin da. Azkanik, mendieta ontziolia eta ingurua erabarritzeko lanen fase berrizak emongo dira ezagutzera. Lea Artibai amankomunazguak adikzioen prebentziorako tokiko plan berria osatu nahi dau. Eta horretarako adikzioen arloan herritarrak gehien kezkatzen da bezen gaizak ezagutu nahi ditu. Galdetegi errez baten bidez, herritar guztitzari parte hartzeko gonbidapena zabaltzen jake. Horrez gain, herri bakotzeko eragile desberdinakin bilerak be eingo dira euren ikuspuntuak be jasotzeko. Lortzen dira zen emaitzak plan barrizan ekintza espezifikuak definitzeko eta txertatzeko balizoko dabe, herritarrak gehien kezkatzen dabezen gaizari erantzuna emoteko. Galdetegitza lekeitio.eus orrialdian topa alko dozue eta urtarrilaren 29 bitxartian beteteko aukeria gongo da. Emon zeure iritziza. Oindala aste batzutatik, 60 urtetik berakuak be COVID-19 kontrako laugarren txertua hartzeko aukeria dauke. Osakidetzak txertua hartu estaben pertsonari errefortzu dosisa ipintzeko gomendatzen dotze, eta baitza arrisku taldietan dagozenari bebai. Koronavirusak sortutako pandemizen egoeria asko lasaitzu badabe, herrialde batzutan barriro be kasuak gora itzen hasi dira, eta ospitalak gaixoz beteten. Kontuan eduki behar da birusa aldatzen doiala. Hori dela eta Osakidetzatik garrantzitsutzat emoten dabe laugarren txertua ipintzia. Artien arlo desberdinak herritarrengana hurbiltzeko asmoz, Lekitxoko udala eta Bilboko Abaoren eskutik opera presizo txikinian ikusteko aukeri emongo zake barriro be Lekitxarrari. Oraingo honetan, Mozarten Kosi Fantuti operia ikusteko aukeria eukiko dozue. Sarreria eta garraizua 50 euroren trukian eskuratu halko da, kulturretxian arratzaldez izena emonda. Azkan eguna urtarrilaren 21 izango da. Animatu eta lortu zeure sarreria. Bestalde, Aratuztiak heltzeko gitxi geratzen da, eta egitarauen azalian agertuko dan kartela topaten gabiltzaz. Parte hartu lehiaketan eta irabazi 200 euroko sariza. Aurkeztu zeure kartela urtarrilen 31 aurretik. Informazio guztiza lekeitio.eus orrialdian daukazue ikusgai. Azkanik, aurreko urtietan eindan antzera, Lekitxoko udala eta Lekitxoko mugimendu feministien eskutik,
Martxuen 5 Lilatoia lasterketara juteko autobusa ipiniko da Lekitxotik. Izen emotia urtarrilen 23tik 27 egongo da zabalik, eta interesa daukenak Andra Etxian apuntatu halko dira arratzaldeko 7etatik 8etara bitxartian. Animatu! Cuando llegué a Los Ángeles, en las puertas ponía: no se admiten actores ni perros. Yo cambié eso. Babylon. Hogeiko hamarkadan Los Angelesen girotuta ambizio eta gehiegikerian neurrigabeko istorio bat kontatzen du Hollywoodeko hastapenetako hainbat pertsonaien igoeran eta erorketan oinarrituta. Lekitxon bizi? Herrizan erosi? Danok irabazi. Gaur prezipitazioak jarraipena eduki dau. Goizian, haizia hego-mendebaldetik injartzu ibili da eta temperaturak apur bat gora egin dabe. Bizar tarteka eta noizbeinka euri txikina ingo dau. Girua oso hotza izango da eta maksimuak koska pare bat beherago gelditzuko dira. Haizia ekialdekua nagusitzuko da. Sabatuan, odeizak gaienduko dira eta izan leike euri apur bat aitzia, batez be egunen bigarren partian. Ipar haizia nagusitzuko da eta girua oso hotza izango da, izotza desente egingo dau, beraz, kontuz. Domekan giro hotza nagusi, ipar mendebaldeko haiziak itsasotik odeitzia ekarriko gaitzu, eta izan leike tantaren bat botatia. Oindik hotz gehiago espero da, beraz kontuz bidian sortuko dirazen izotz plakakin. Urrengo astean hotz kontuakin jarraitzuko dugu eta adi datozen egunetako eguraldi iragarpenagaz, izan be elur mailia desente bajatuko da eta martitzenetik aurrera. Aste gogorra eduki dugu eta laburpen bat egina izan dugu datuak aztertzeko. Euri asko pilatu da azken 4 egunetan. Guztira denborale hauaz izanetik 182 litro metro karratuko pilatu dira Lekitxon. Euri gehitzen astelenian eiban 84 litrogaz, martitzenian 57 eta atzo illa 31. Gaur goizaldian emonda zaparrada handizena txingorragaz gainera. Haizia be protagonistia izan zan martitzenian 80 kilometro orduko ufadakin. Aste guztizan ziar bemon dira haize bolada gogorrak eta gaur be haize gogorra espero da, beraz adi. Itxasuan olatu handizak eukiko doguz aste guztizan ziar, baina astelenian neurtu zirian handizenak. Datozen egunetan eguralditza asko egonkortuko da, baina hotza ekarriko gaitzu. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.